'Cause you got a heart so big it could crash this. Biltegian dituen oihalengatik oraindik 4.000 euroko zorra du. Vale. Enpresa honek erosten dutzoz, bai, beste enpresa bateri oihalak merki hau eta saltzen ditu garesti hau, bai? Orduen, deko salmazen nien oihal batzuk, bai, 10.000koak, baina 10.000 hortatik parte bat ondiko ez dut pageu, bai? Orduen, oihalak hemen ditugu, baina oihalekiko zor hori, norbaitik sortzagun dirua dalez, pasiboan junbi da, bale? Kasu honetan, nik nire oihalak erosten dutzatezen nire hornitzaile ero proveedor horreri asko jota 80 egun barru pagatu beharko dutzat. Beraz, urte bete baino gitxiu da. Beraz, pasibo korrontean joan behar da. Eta, esan dugu zena, nire hornitzaile bada, dau erabat lotuta nire jarduerarekin, bai? Orduen, hornitzaileak jarriko dut, nator ariketara, eta hemen pasiboan barruan, pasibo korrontea, pelaburrean, eta hornitzaileak, taka, 4.000 euro jarriko ditut. Venga, eurera. Ogasun publikoarekin beza dela eta 1.000 euroko zorra du, vale? Beste zor bat, bai? Beraz, leku bardinen afango da, pasibora, vale? Kasuntan, ogasun publikoak eta gizarte segurantzak, bai? Bi erakunde hauek, ez duzku sekulaz urte eta baino gehiago tarte bat emongo pagatzeko. Beraz, urte eta baino gutxi odalez, epe laburrekuak izango diez, bai? Deuda bat, epe laburrekoa, beraz, pasiboa deuda dalako, epe laburre dalez pasibo korrontea, eta hemen, por ejemplo, ogasuna hartzeko dun jarriko dut, bale? Zehalda izen baita, ogasunak niri zor izatia dirua, bebai, ez? Bezagatik adibidez. Kasuntan, niri zorrotzat berari, ba, horre jarriko dut, diferentziatzeko bi modalidadea jarriko dut. Ni zor badotzat, ogasuna hartzeko dun. Eta berak zor badoz neri, ogasuna zor dun. Berak zorroztelako neri. Ni zor badotzat berari, esan dugu bezala, bera da hartzeko dun. Beraz, ariketa noa, eta hemen jarriko dut, bai, pasiboa, pasibo korrontea, eta ogasun publikoa bez hartzeko dun, ez dutela jarri, baina jarri beko naukean, 1.000, bai. Venga, eurera. Untxen, dekogu, gizarte segurantzarekin beste 1.500 euroko zorra du. Zan dugu, erakundonek bai, epera laburrean ordendu barko dutzagu, gudako zorra beragaz, beraz nator ariketara eta lehengo leku bardinien, bai, pasibo barruan, zezorra da, epe laburri dalez korrontian, eta gizarte segurantza hartzeko du. Plus, bale, 1.500. Jarri dut. Ederto, eurera goaz, urrengora. Bulegoan bertan ordenketa txikiak egiteko 600 euro ditu txampon eta biletetan. Bale, bueno, positiboa dekoten zuzer da? Bai, balio badeko. Bale, alote erabili ja? Bai, normalien dokoten diru hori ongo da gildi tal kual urte bete, erabiliko dut gaur goza pagatzeko bihar beste bat, kopuru hori igo eta jetxibiliko da, beraz, urte betien ziar, beraz, epe laburreku da eta aktibo korronte bat izango da. Kasuntan, almazenean dekot, ez, non sortozta, ez, erabiltzeko moduan dekoten dirua da, bai, jarrikot, erabilgarria barruan, esku dirua, bai, ataldien, beraz, natorona eta aktiboa, aktibo korrontea, erabilgarria, eta hemen eskudirua, 600. Perfecto, badekot. Hurrengora. Oihalak tintatzeko dituen makinek 9.000 euroko balioa dute. Bale? Nik nire egunekotasunean, bai, nire produktu hori saltzeko erbiarritxut eta produzitzeko makina batzuk. Bale, makina horrek nire aberastasunen parte diez, balioa deukiek, karua diez, bai? Eta horrela aktibo izango diez, eta normalin ni makina bat erosten dut, eta enpresan hainbat urte egoteko izango da, bai? Beraz, sartuko dut, ibilgetu, aktibo ez korrontean barruan. Bale, epeluzeko alako alotikutu, barduen, ibilgetu materiala, eta hemen barruan makinak. Beraz, ariketaren ator, eta aktiboa ez korrontea, epeluze, alotikutu materiala, eta tak, makinak, 9.000 euro. Venga, ederto, hurrengora noa. Denda batek oihalak erosi dizkio eta 5.000 euro zor dizkio enpresari, bale? Gau saldu gotzagu denda bateri 5.000 euro oihaletan, baina ez duzku pago momentuan, bai? 20 egunetara pagatuko duzko adibidez. Momentu honetan, kasu honetan,
hirurogei egun barru pagatuko ez, bai, epe laburra da, nire aberastasunen parte da, bai, ez dago ja poltsikoan, baina ukiko poltsikoan laster diru hori, niri dagokit diru hori kobratzea, bai? Ez dago dutxe bankuan, baina ukiko laster, beraz, aktibo korronte izango da, epe laburrien, hirurogei egun, eta, kasuntan, nonok sordostan dirua, beraz, hariko bezeroak, hariketa datorritza, aktiboa, aktibo korrontea, bihurgarrian, bai, laster, ja, erabilgarri bihurtuko da, edo sordun komertzialak, bai? Eta, pues, denda batek erosteko dialak edo bezeroak jarriko. Vale, 5.000 euro. Perfecto. Aurrera goaz. Makina erosi zuenean ez zuen guztiz ordaindu eta 10 hilabete bar ordaindu beharreko 5.500 euro zordizkio makina saldu zionari. Vale, makinagatik zor bat dekogu, bai? Beraz, naturitza pasiboa entzungo da. Vale, zor hori zen denboratan pagatu behar dut, 10 hilabete. Urte bete baino gitxi hau, pasibo korrontea, vale? Eta kasu honetan, pues, 5.500 euro diez, makina saldu zuzkun enpresari. Beraz, naturariketara, eta hemen jarriko dut, bai? Ibilgetu, bai, azkenen makina ibilgetu da, bai? Gure egunekotasunean erabiltzen dugun sorse ondasun bada, ibilgetu hornitzaileak jarriko dut, bai? 5.500, vale? Eta pasibo korrontekoa da, ze 10 hilabete barru ordaindu behar dut. Vale, eurera. Ibilgetu materialeko elementuek 3.000 euroko amortizazioa izan dute. Vale, honek ze nahi dago esan. Nik hemen dekote zen, bai, ibilgetu material barruan dekote zen gauzak, esan dugun bezala, denborakin doaz balioa galtzen. Kotxe bat ez da berdina, erosi berri edo handik eta 5 urtetara balioa galtzen dugu. Hortuen, gure gauza, hemen dekogu zen gauza guztiek, erosi ginen momentutik eta gaurko egunez argazkia bateratzen dugunen arte, balio bat galdu da biela. Eta guzti hori batuta, bai? Bertako gauza guztien balio galera hori batuta totalien, zaten duzku 3.000 euro dela. Beraz, inbiertotena da, hemen, sartu, amortizazioa bezala, baina negatibuen. Vale? Beraz, natorona, eta aktiboz korrontea, bai? Eta amortizazio jarriko dut negatibuan. 3.000 euro, minus 3.000. Ederto. Vale. Eta azkenik, dinozku enpresaren kapital soziala ez dakigula zen bada, gu kalkulatu beharko dugu, ikusiko dugu zelan, eta erreserbak 5.000 euro. Vale. Bai erreserbak eta bai kapital soziala, diez, gure diru propioak, bai? Hemen ditugun gauzak ordaintzeko erabilitzugun gure diru propioak, eta doaz ondare garbiaren barruan. Vale? Orduan, bia fango diez hemen. Vale, erreserbak ikusi dugu 5.000 euro diezela, beraz, ariketan jarrikotzat erreserbak 5.000. Vale? Eta kapitala nik hemen emaitza jarritza deko, eta 1.000, baina nondik urtetzen da hori? Zela jakin aldo datu hori hemen galdera ikurrez agertzen dan hori zenbat dan? Vale, esan dugu. ¿Está? Así que bideo esplikatiboan neurteorikakoan. Hemen dekote zen, hemen dekot aktiboan zer dekoten, eta hemen dekot bestekaldien ondare garbia eta pasiboa, eta honek erakusten dau hemen dekoten hori nola pagatu duten. Ero nire diruekaz, ero beste batzuei zorretan utziz. Orduan, zer dauket, nola ordaindu dut, biek emaitza berdina eman bier dabie. Oda kontabilidadeko urrezko araua. Aktiboaren balio izan behar da berdin, ondare garbia gehi pasiboa. Orduen, nik hemen, bai, dator ariketara, daukot aktiboan dena kalkulatuta zen badan, bai, eta ukitzen badut ondare hemen, eskumako bloke honetan, ondare garbi eta pasiboan, lerroren bat, bakarrik bat badan, ez dakitena, zer aldo jakin? Ba oso horreza, hemen dekotena eta hau bardin esan behar direz, bisek, bai, hartzen dut aktiboa, nun ez doketen inungo daturik faltan, eta kentzen dut aktiboko balio guztiari, hemen eskumako partian dekoten guztiaren balioa, bai? Menos, obviamente, faltagaten misteri hori. Itzen bot hemen dekoten ken hemengo guztia, bai? Hemen gozta zenbat falta jaten kuadratzeko aktiboa eta hemengo bloke guztia, eta hori izango da, pues, faltaiakun datuaren emaitza, bai? Aktiboko balio totala, ken hemengo partian deko guzen zenbaki guztia. Kasuntan, pues, ken pasiboa, por ejemplo, totala
eta ken, kasu honetan, erreserbako 5.000 euro honek. Beste restante guztiak, bai, izango da kapital soziala, eta holan bai, kapital soziala kalkulatuta, dakit ondare garbia guztira zen badan, eta ondare garbia, gehi pasiboak eman behar dozta, aktiboaren balio berdina. Hori da pixkat egoera balantze baten lehen atala, bai, kasu honetan egoera balantzea egitearena, eta, bueno, espero bideo lagungarri izatea, eta laster aurrengo bideoan azalduko dutzuet, zela kalkulatu maniobra funtsa, eta zela kalkulatu ratioak.